Zemo zaudete, hau txurien eda, eta bera Igor, betixuko Igor, betixuko jatetxeko Igor. Begira, hemen, astero, bidaltzen dizkigute gure ikusleak, ba, jakiak eta regaliak. Bai. Olite Erriberiko Juan Carlosek, barkatu, Juan Angelek, bidalitako moskater gutiziak. Pintan nahi dut bidea. Ba, ez da? Bai. Hau jango dugu agian infusio txobatekin zer izan. Ba, indian. Hagoazen infusio batekin. Vale, hagoazen... Ba.